Aspaldi, aspaldiko historia da eta ohitura, urtero gure kostaldeko herrietako arrantzaleen kofraditako jenteak egiten zuen aurrekontuen berri eman herrien aurrean, udalaren aurrean, eta egiten zutena da paperrak, paperkontuak kutsatxuan sartu eta gero olako zeremonio baten ondoren herritzarrei eta udalekoei danari azaldu zer gertatu dan urte horretan. Mende asko pasadira, egia da, urte asko, baina guk espiritu bardineaz jarraitzen dugu gauzak egiten. Gardentasuna eta zintzotasuna dira gure ikurrak, lehen eta orain. Hoie dira guretzako herrigintzaren derrigorrezko oinarriak. Gure udaletxeetako eta diputazioko alfombrak altzatuko ditugulako, leioak zabalduko ditugulako, eta gaurdaino bunkerrak diren Bilboko udaletxea eta Bizkaiko diputazioarekin bukatuko dugu. Garaia da parte hartzea eta gardentasuna izateko instituzio hauen eta beste batzuen iparra. Eta ipar hori soilik Euskal Herria Bildurekin helduko dela argi eta garbi esan behar dugu. Gehiengo sozialen interesak eta eskubideak babesten dituen indarra da EH Bildu. Jendeak badaki, haien artean egon garelako denbora guzti honetan, etxegabetzeak geldiarazteko, lan eskubideak aldarrikatzeko, emakumeek beren gorputzaren jabe direla uiukatzeko eta pertsona guztion eskubide guztiak exigitzeko. Erakundeetatik egin dugun bezala eta maiatzaren 25etik aurrera egingo dugun bezala. Erakundeak hartu behar ditugu, udaletxeak eta batzar nagusiak herritarren zerbitzura jartzeko. PNV, PP eta PSOEk uste dute Bizkaia euren aberastasunaren iturri izaten jarraituko duela betiko. Herritarrak zapaltzen jarraitu ahal izango dutela beti. Euren zenide eta laguntzoen enpresek haiek kudeatutako instituzioetan kontratuak izango dituztela mugagabe. Gu ordea nekatu gara egoera hau bizitzeaz. Ez gaude prest poltroneroen txontxongilo izateko. Ez dugu gazte prekario izateko asmorik. Nahikoa da! Hasi gaitzen Bizkaia barrirako bidea egiten. Eta egia da, gu beti izaten dugu politika modu gardenean, parte hartzailean eta herritarrekin, ero herritarra egin behar dugula. Eta moten du gauza barria badala. Ba begira, gauden tokietan, gure jenteak egin duena da hori hain justu, ateak ireki eta herritarrei aukerak eman ekarpenak egiteko, entzun eta lan egin. 105 herri eta hiritan egongo gara presente hauteskunde hauetan. 105 ekipo ezinobeak, ilusioz beterikoak, 105 taupada, Bizkaia berriaren bihotza marrasteko prez gaudenak. Beraz, animo datozen egunetako lanarekin, zuekin kontatzen dugu, beharrezkoak zarete. Gora Euskal Herria Bildu, eta gora Bilbo, gorri, berde eta morea.